134 errepidean, Ilurretan, erreiak partzialki moztuko dira 2 noranzkoetan eta seinalistek erregulatuko dute. Gaur gaueko 10:00-tatik goizeko 6:00 arte. Hala ere, gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Poliziak 26 pertsona atzilotu ditu Hego Euskal Herriko zenbait herritan grafitiak egitea leporatuta. Zehazki Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak eta Espainiako Gobernuko Barne Ministerioak zaudutako informazioen arabera, metroetan eta trenen bagoietan pintaketak egitea egotzi diete atzilotuei. Auziaren harira zaudutako informazioan ez dute argitu 26 atziloketako zenbat izan diren Hego Euskal Herrian. Edonola ere, adierazi dute batzuk Bilbon, Donostian, Gasteizen eta Iruñean izan direla, beste batzuk Aldeiz atzerrian. Horrez gain, poliziak azaldu du metroetan eta tren bagoietan eginiko grafitiek 2 milioi euro inguruko kostuak eragin dituztera. Gabon guztioi, Osasun Sailburuaren adierazpenek zer esana eman dute. Hain zuzen ere, Gotzone Zagarduik bart adierazi du beharrezkoa dela kultura aldaketa bat egitea. Osasun arloko erabiltzaileek eta profesionalek uler dezaten eskualdeko ospitalea, ospitale espezializatu bihurtzeak mugikortasun handiagoa ekarriko duela. Gaur Zagardui harrituta azaldu da Radio Euskadiren bulebar saioan bere hitzek sortutako iskanbilagatik. Atzo nik esan edo adierazi nuena ez da gauza berririk eta ez zen esaten familia medikoak hartatzeko izango zenik. Nik esaten nuena da ze etorkizun daukagun medikuntzan. Gero eta medikuntza espezializatuago bat daukagu, gero eta teknologia sofistikatuago bat daukagu eta guzti horiek ez dira egongo gure aldameneko osasun zentru edo ospitalean, kasu bakoitzeko. Enuen esan besterik lehen arreta aldatu egingo dela emetik eta gutxira barru. Horrelakorik enuen esan. Gero lehen arretari buruz aldaketa batzuk bizi ditugu. Jadanik, ez da zeintzuk eta diren, talde bezala lan egiten dutela eta hor mediku erizaina zen administrariek nahi dugula izan daitezela talde lan hori erantzun ahal izateko paziente behar duten nari. Bestetik, ez dago, uda datorku eta horre egingo duguna izango da urtero egiten diren ordutegi berrantolaketak. Besterik ez dago. Euskadiko sendagileen sindikatuak haserrea adierazi du ohar batean. Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailak medikuen aurkako kanpaina bat abiatu duela iritzita. Idatzian adierazi legez, prestigioa kendu nahi izan diete sendagile eta profesionalei. Eta Jaurlaritzako oposizioak planifikazio falta egotzi dio Osasun Sailari. Rebeka Ubera, EH Bilduko legebiltzarkidea. Orain Osasun Sailetik, Jaurlaritzatik esaten digute lehen arretan Osakidetzan kultura aldaketa bat egongo dela, kultura aldaketa bat eman behar dela, baina ikusten ari garena da hemen osasun sistema publikoaren desmantelamentu bat dagoela, murrizketak daudela eta privatizazioa dagoela. Hitz egiten nahi duten bezala diezaiokete, baina atzean dagoena da desmantelamentua, privatizazioa eta murrizketak. Esaten digute profesional gabezia dagoela, badirudi kasualitatea izango baliz bezala profesional gabezia, eta profesional gabezia urtetako politiken ondorioa da, urtetako planifikazio gabeziaren ondorioa da. Hau ez da zerutik jauzi den gauza bat. Euskal Herria harrera herria dela aldarrikatuz, gau osoko kontzentrazioak egin dituzte Euskal Herriko 7 hiriburuetan. Elkarteek salatu dutenez, 500 pertsona baino gehiago daude etxerik gabe eta erroldatzeko arazoekin. O que está en tránsito para que tenga una acogida digna. Vamos a aprovechar para reivindicar como situaciones varias que están ahora mismo sufriendo y...
ez dago argudiorik pertsona batzuk kanpoan zergatik uzten dituzten justifikatzeko. Oraindik ez dago protokolo egiaztagarri eta argirik. Administrazioek koordinatu gabe jarraitzen dute eta ez dute irizpide amankomunik. EAE eta Nafarroa gizarte politiketan abangoardian jarri nahi dituzten adierazpen orokorrak ugariak dira. Harrera duina eta etxegabetasuna lantzeko planak ez dira falta. Aldiz, gertaerek, errealitateak zoritzarrez, erretorika hori gezurtatzen du. Egin dezagun gure lurraldea harrera leku bat. Nazioarteko antropologia feministaren kongresua hasi dute Bar Donostian. 185 ikertzailek eta adituk euren lanak aurkeztu eta eztabaidatuko dituzte bihar bitartean. Marta Luzan, antropologia feminista ikerketa taldeko kidea. Ekarpen hirukoitza edo egin nahi du, ez? Alde batetik antropologia feministak antropologiari orokorrean eta gizarte zientziei orokorrean egiten dizkien ekarpenak eta gaur egun dituen eztabaidak eta erronkak teorikoki zein metodologikoki aztertzea. Bigarrena bai Euskal Herrian eta baita ere nazioartean, ez? Garatzen ari diren ikerketa lerroak eta beraiek zeharkatzen dituzten faktoreak aztertzea, ez? Zer eragiten ari den, nolabait ez, antropologia feminista eta feminismoaren eta orokorrean ez, gizartearen artean dagoen harremana berrikustea, ez? Iruditzen zaigulako ezin daitekela izan akademia barruan geratzen den zerbait, ezin dugu antropologia feminista ulertu, ez, mugimenduarekin dugun harremanari begiratu gabe. Hizkuntzari helduta, gazten 79% ez dituzte Euskal Herriko komunikabideak kontsumitzen. Beategiko Olibe Muimentzak eta Josu Amezagak Eusko Legebiltzarrean aurkeztu zuten pasaden hilean eginiko ikerketa. Bada eguerdiko magazinean gurean izan da Muimentza bera. Diagnostikoa da kezkatzeko bezalako zenbakiak ditugula mahai gainean. Ez da soilik kezka diagnostikoaren parte, badaude aukerak, badaude bideak, badaude heldu beharreko lerroak, baina kontua da orain arte mundua esplikatzeko eta bizitzeko genituen parametroek ematen diguten argazkia oso larria dela. Hau da, esan bezala, besteak beste esaten da, gazten 79%-tik, 10-tik 7-tik, ia ez dutela Euskal Herrian ekoitzitako edabiderik kontsumitzen. Honek ez du esan nahi euskarazko edabidea. Euskara eta erdaretako edabiderik ez duela kontsumitzen. Eta honek esan nahi du, nolabait orain arteko lotura, komunitate loturak komunikabide tradizionalen bidezkoa diluitzen ari dela, apurnak. Bestalde, Euskal Herriak kapitalari planto plataformak prentzaurrekoa egin du eta bertan, enpresa transnazionalen eta giza eskubideen Euskal Zentroa beharrezkoa dela aldarrikatu dute. Zehazki giza eskubideak urratzen dituzten enpresak kontrolatu eta zigortzeko. Gaur Bilbon kanpainaren aurkezpen publikoa egin da eta 80 eragile gainera manifestura atxikitu dira. Makina erramenten nazioarteko bihurtekoak datorren astelehenean irekiko ditu ateak Bilbao Exhibition Centerren. Ekainaren 13-tik 17 bitartean ospatuko da. 120 enpresa erakusketari inguru izango ditu.
Jake Esnal euskal presoaren baldintzapeneko askatasunari buruzko erabakia uztailaren 21 atzeratu dute naiz edabideak jakinarazi duenez. Gaur ematekoa zuten prozedura baina luzatu da. Maiatzaren 19an egin zuten Parisko Deia auzitegian Esnal libratzeko galderaren auzia. Donibane Loitzuneko presoak 32 urte daramatza kartelan. Bigarren eskaera da honako hau. Izan ere, Deia auzitegiak Lapurtarraren defentsak aurkezturiko eskaera ontzat eman zuen 2008ko maiatzean. Eta epaileak ere babesa eman zion eskaerari. Hala ere, fiskalak helegitea jarri zuenez, askatzeko prozesua bertan bera gelditu zen, eta auziaren hurrengo geldiunea kasazio gortea zen. Edonola ere, Maritxu Paulus Basurko Esnalen abokatuak maiatzaren 19ko auzi saioaren ondotik prozedura luzatzeko arriskua ikusten zuela esan zion berriari. Uztailaren 2an katalanek eta euskal herritarrek 200 gailuretik gora argiztatuko dituzte Pirinio osoan zehar. Etorkizuna erabakitzeko prozesu bat lantzeko, adosteko eta sustatzeko beharra aldarrikatzea du helburu ekimenak. Hormak eta resiak ez ditugu maite, elkarrekin bizi nahi dugu soilik. Ez dugu beste inor mendean hartu nahi, etorkizuna hautatu ez besterik. Hormak eta resiak ez ditugu maite, elkarrekin bizi nahi dugu soilik. Ez dugu beste inor mendean hartu nahi, etorkizuna hautatu ez besterik. Aldezagun bidea gure esku dagota, milaka lagun oiez eskutik oratuta. Jende zarian zua, herri libre batean, herri libre batean. Neben Espajika barkatu entrenatzaileak ez du jarraituko Baskonian. Teknikariak bigarren aroa amaitu du Gasteizen. First of all, I would like to congratulate our team for the great reaction and the win. I think they got... Eta besterik ez guraldetik gogoratu une oro aurkituko gaituzuela zuzenean ala nahieran 11.eus atarian. Ondo izan eta asteburuan.